Agurterdi pilotazale Basauriko Arkunduaga pilotalekutik. Bizkaiko irekiko azken eguna da hau, eskuska final handia ditugu promesa eta senior mailan, eta lehen da biziko finala jokatuko duten lau pilotariak jada kantxan ditugu. Txampona gora bere ala jakingo dugu, noizbait geratzen baldin bada aurreneko sakea norena izango den, eta aipa ditzagun honen bestez aurreneko final hau, promesa mailako finala jokatuko duten lau pilotarien izena. Gorriz izango ditugu alde batetik Xabier Arrizabalaga eta Iker Arkotxa, eta urdinez Mikel Aurrekoetxea eta Oier Etxebarria. Azken orduko aldaketa bat izan da, izan ere Endika Uriondo zen Arrizabalagarekin jokatzekoa, baina Izaburuagako mutilak arazorema badu gerrialdean edo, eta Iker Arkotxa izango da azkenean gaurko final honetan. Hortxe dituzue banaka-banaka pilotariak, hori Xabier Arrizabalaga da, 17 urteko ondarrutarra, eta Iker Arkotxa esan bezala Etxebarritarra, 19 urte, lau pilotarien artean, bera veteranoena, esan bezala Xabier Arrizabalaga, ondarroarra, irudietan duzuen. Eta urdinez Mikel Aurrekoetxea, lau pilotarien artean gazteena, Lemoaztarra, 15 urte baino ez ditu, sasoiko iritsi da final honetara, ea zer nolako maila ematen duen. Hor duzu Iker Arkotxa azken orduan ona etorri dena, final honetara etorri dena, iaz ere finala jokatutakoa, iaz galdu egin zuen, bigarren aukera izango du jarraian Bizkaiko Openean edo Bizkaiko Irekian. Eta urdinei dagokienez, aipatu dizugu, denetan gazteena Mikel Aurrekoetxea izango dela, 15 urte, Lemoaztarra 1,76 zentimetro, 78 kilo, gero aipatuko dizkizuegu Aurrekoetxearen inguruko beste datu batzuk, eta atzelari izango du Aurrekoetxeak, bizkarra zainduko dion laguna, Oier Etxebarria, Igorreztarra izango da, 17 urte, 1,81 zentimetro, 71 kilo. Carmelo Ariznabarreta, ongi etorri. Bai, eskerrik asko. Maiatzean hasi zen lehiaketa hau, jada urte asko ditu, 30 bat urtera inguratzen ari da, Bizkaiko Irekia modalitate guztietan, gaur eskuska ikusiko ditugu. Maiatzean hasi ziren lanean, eta hemen dira, Bizkaiko Open honetan izan ditugun pilotaririk onenak, promesetan ez da final aurrekorik izan, lau pilotari onenak, bi aurrelari onenak eta bi atzelari onenak sailkatu dira, lortutako puntuen baitan, naiz eta Uriondo erori zaigun eta Aurrekoetxea sartu, hemen daude, onenak. Bai, hasi da ez, maiatzan hasten da txapelketa hau, gero uda partean herriko festa askotatan parte hartzen daen pelotariak, da azkenien, lehiatu da gero, hemen daude aurrelari partidu gien irabazitakoak eta baita atxelariak, ez? Da, nik uste pelotari bikaina Laura diezela, eta ikusko partidun bat ikusten dugun. Hasi da partida aurreneko sakea Gorri, hor elkar ulertu ezinik ibili dira Aurrekoetxea eta Etxebarria, eta azkenean ez batak eta ez besteak, hemen ikusiko dugu, moztu egin du Arrizabalagak, eta azken unean Aurrekoetxeak atzelariari utzi dio, baina ez du pilota frontisean jarri. Arrizabalaga sakea ateratzeko pres beraz, bat eta huts, Gorria gaurretik. Atera du Ondarroarrak, aurrekoari airez erantzun dio Aurrekoetxeak, ezkerrez ondo eraman du biladoa, txokoan utzi du eta tanto. Ederki behartu du eta tanto ona egin du Arrizabalaga. Bai, sake oso honen dau, oierrepen nahiko indauzak hori altzatzen. Da Arrizabalaga, pelotari oso alegrea da, airera askar juten dana, da horbe oso ondo junda bile. Da horra ja pelota azpien sartu, ezkero horrenengo kuadroan errestasun edeko tanto egiteko, eta tanto bikaina. Sake errematean, tanto ona egin du behi, Arrizabalagak bi eta huts, Ondarroarra sakea aterata, sake ona gurutzatua ondo irten zaio Etxebarriari, ezkerrez erantzun dio, berriz ere airez Arrizabalaga, orain botera jarrita irutik atzera.
Etxebarria gozatu gabe. Arrizabalagak ere ez, aurreko etxeak eraman baino ez du egin. Eta Arkotxaren eskuinka da ona, zazpiterritik eutsi Etxebarriak. Arrizabalaga txokoan utzi nahi, ondo etorri zaio eskura aurreko etxeari eta atzera Lemoaztarrak. Hortxe du aukera aurreko etxeak. Ez diezarekin pilotari, moztu Etxebarriak atzera. Arkotxa ezkerrez. Hirugarren tantoa jokoan, orain arteko tantorik luzena, tanto nekagarria gertatzen ari da. Oier, eskuinka da, bikaina. Bederatzitik, eutsi Arkotxak. Botera jarri da aurreko etxea. Arrizabalaga, txokoan ederki utzi du, aurreko etxea asko behartu du, eta hirugarren tanto, argi dago Arrizabalaga pilota hartu orduko jokaldi egingo duela. Eta hiru tantoren aldea partida hasi berritan, gorria gaurretik. Bai, gainera, Arrizabalaga ja pelotari indakoa da, indartzua. Da, Arkotxak pelotari oso seguro izango da, partiu honetan ere, ez da oso jotzailea, baina buen asko iten duen pelotaria. Da, aurrien ikusten da aurreko etxea, normala denez, orain arte kadetetan aritu da, kadeteko pelotarekin, da ikusten da, pelota nagusiko pelota dau, eta aukin dauen aukeretan, ikusten da, pelota lartxu dala berentzako, pisutxua, eta momentuz ez dugu gozatu pelotari gaurrien. Da, Oiarreko ingo kasuntan be, Josillako sake bat, normalen berentzako sake hori ez dekola ez ez? Erdi-erdiko sakea zen, luzea bai, baina eramateko modukoa, eta ez du eskuan ondo sartu pilota Oier Etxebarriak, 4 eta huts. Badoa berriz ere, Xabier Arrizabalaga. Lehen da iziko irusakeak gurutzatuta, baita hau ere, ezkerrez, erantzun ona, eta orain Arrizabalagak bera gutxe egin du. Sake errematean saiatu da orain ere, txokoan uzten ale egin du da, baina txapapera bota du, 1 eta 4 beraz, eta urdinek euren pilota aukeratuko dute. Bai, uste hau pelota astun ezala, nahiko pisutxua ikusten zan zala, eta honek uste beste pelota harintxoagoa, bote gehiago dekon pelota bat topatuko da bez. Nik uste Oierrek errezau biliko dala, dominetan, da gainera, aurreko etxeak ere nik uste pelota askartxoa behar duela, bestela pelota astun honekin ikusten ondino, normala denez, 15 urterako, pelota horri mobitzeko, indarra behar da, eta bera ondino gazti da. 15 urte, esan duzu, aurreko etxea, mutil gaztea, baina sasoiko etorri da, maila ona ematen ari da, eta txapelketak irabazten, berriki, Carmelo, bake torneoa berak irabazi du, buruz buru. Bai, kadete mailan, lehengo ostiralean, Durangon, atarasun txapela, errez gainera, eta ikusten da bere mailan, errez da biela, eta oso pelotari askarra dela, da tantu amaitzerokan be ondo ibili izan. Da unik uste, gaurko partiduek eta ja jente nagusitxua izartzerakoan, horre ez du hain errez ibiliko, baina berentzako hobiago izango dela, poliki, beste maila baten leku hartzeako, ez? 15 urte ditu, baina egintxea dirudi. Hori ikusten dago, da hankak eta askarrak eta indartzua lehenkoan mintzat eskuz banak ikusten jakon, kantxatik ibiltegerakoan oso askar, da konfiantza askokin, da ikusten da ja sasoitxu dagoela, ez? Pilota aukeratu dute, orain gorriak ari dira probatzen, eta berehala aterako du aurreneko sakea. Mikel aurreko etxeak. 1 eta 4. Aurreko etxea prest. Pilota honekin nola moldatzen den, aurreneko 5 tantuetan oso gutxi sartu baita jokoan. Atera du aurreko etxeak ezker horma askorekin, eta ez zerretzuen pilota, Arkotxak urtz egin du 2 eta 4. Bai, utz galanta gainera bera, baino ez pelotari seguru da, eta ez dakit apurbet berandu jundan pelotara, edo ez da konfiantza askori junda, nik uste pelota nahiko erreza oso ondo urten du hormatik, garbi izan da, eta ez
ez du sartu peloti eskun. Sakez egine baino gehiago errestoan utxe egindakoa izan da hori. Atera du aurrekoetxeak. Hau luzeago. Honi ondo erantzun dio, ozta bada ere aurrekoetxeak moztu, asko behartuta, gorputzera sartu baitzaio pilota Arrizabalagari, aukerakoa du Etxebarriak. Eskuinkada indartsua, aurrekoetxeak eraman, larri orain ere, moztu ezkerrez, eutsi Arrizabalagak. Etxebarria, moztu egin du Igor Estarrak ere, eta ezkerrez ondo eutsi dio Arkotxak. Arrizabalaga sartuko da jokoan, atzera eskuinez. Zazpi territik Etxebarriak eutsi, Sotamanoz ederki moztu du orain gantxoa eta tanto, oso ondo Arrizabalaga, bikain. Bai, oso ondo, gainera, badaki berak, bera jokateko era hori dela, aurrean ausarti biltea, gainera, gazte baten kontra, badaki indartsuagoa dela berak, eta Sotaman horrekin ondo menperatu du tantua moztuz txokora, eta gero ikusterakoan zailtasunak horri guztien da ez, nola justuen altxatuko duen ze ondo jundan jabile, itxaron berrean, da bikain gurutzatu du ez. Ikusten momentuz bera dabila bintzat pilota gozatzen, beste hirurok ez dabiz gaizki bez, baina momentuz ez dabie pelotarik eskuen sartu ez, ez Etxebarriak, ez Arkotzak eta aurreko etxea, bez, momentuz ez dabie pelota gozatu eta momentuz Xabierrek da pelota honekin onduen dabiena ez. Da honi ikusten da, esan dugun ez. Hone pelota ja pisutxu direz, ja beste martxe bat egarten da bi honea pelotari einagoa diez, da aurreko etxean nahi eta bole hona izan, esku muturren nola horre indarra ondino normala denez faltaiako, eta nola esku batzera indion ez, sake hortan. Hemen ikusi dugu aurreko tantoaren bukaera zen, ondoren beste bat egin baitu Arrizabalagak sakez. Bolea zerantzuten saiatu da aurreko etxea, baina pilota ia bertan geratu da. Arrizabalagak, sakea. Indartsu eta ezin eutsi. Hau ondo irten bazaio ere, zailagoa zen, baina bazeraman. Mandio, oierren normalen horre sakek eramaten eututa dago, ez? Ja, baino txute txapelketa, Euskal Herriko txapelketa fuertinetan ebilten da, baina, gaur ez dutxet ikusten gozatzen, da gero dauz pelotari batzuk Arrizabalaga mudukuk eta nahita pelotia eskarrez ekarri kargatxu eta pisuek hartzen daben euren golpi eta Arrizabalaga horrelari indartsua da ez du lusatzen asko pelota, baina ematen dionean pelotie pisuarekin etorten da eta horre ere ikusi da oierrek ezin izan du beren sak altzeu, ez? Ez da mutila handia, baina sendoa da bai Arrizabalaga. Indarra badago hor. Indarra dago bai, hori da. Ez dugu asko lusatzen, baina bai indartsu ematen dio pelotari. Estabil bat ere, Finio, Ier Etxebarria. Pilota hori eramatekoa zen, erdi-erdiko sakea, jada modu berean bi galduta baditu. Eta oraindik hasiera baino ez dugu, baina 8 eta 2 alde handia da markagailuan eta batez ere jokoan ikusten ari garena. Denen gaineti dago Arrizabalaga, orain arte bintzat bai. Eta Arkotxeak egia esan, orain arte ustearekin nahikoa izan du, pare bat egin ditu, baina gainerakoan eutsi eta galtzen ari dira batez ere Arrizabalaga, Etxebarria. Eta aurreko etxea jokoan sartu ezinik. Gainera Lemoako eskolako pikotontan, Etxebarriak izan behar zen, berak eraman zuena partidu aurrera berak atara berzula, bera da menik uste, pelotari ontxe momentuz txapelketan araberan da esperientzia gehiago daukana, da oso ondibilitako pelotari da, eta ez da normala orain arteko gutzak, egin beste bat, eta ikusten da bera takuak kentzen ari dela, igual baita ere partidutxu igual txapelketa askotxo, eta igual tako begeiago epini deuz, da ez deuz gozatu lehenengo hiru pelota, eta urduritzen hasi da, eta eskumara datorren bakoitzean bildurraz, bildurraz hartu du eskue eta txapaperaz. Ez dago gozatzen, da ikusten da, gainera oin arduratuta dagoela, esan dugun bezala, ez da normala olako gutzek oiarrek egitea, ez? Atera du Xabierrek, laburra, eraman, Etxebarriak, Keinu, Arkotxak atzera, Zazpitik, eutsi, Etxebarriak. Arkotxa.
Seitik orain Etxebarria. Agindu nahirik. Eta Arrizabalagak orain urruti samarretik edo. Oso urruti, bai. Hanka geldien gainera oso urruti, eta gainera ezetako beharripez, horti sartzeako, ez? Nik uste okingo dagoela tantuan zehar aukera gehiago, pelota aurren hartzeako, eta horre pelotak Arkotxari tranquil itxieskero, okingo du aukerak tantuan zehar, gantzua frontizin gertu hau sartzeako. Bai, hor atzelariarentzat bat ere arazorik gabeko pilota zen. Baina konfiantzarekin dago, asmatzen ari da, lehenengo zatian ondo aritu da, naiz eta hor pilota nabarmena galdu duen. Eta atsedena hartzeko eseri dira lau pilotariak, atseden laburra izango da. Eta horixe da, Basauriko Artunduaga pilotaleku duen itxura, Bizkaiko irekia dugu hau. Bizkaiko irekiko finalak dira, Promesa mailako finala lehenik, eta ondoren senior mailakoa izango dugu. Ea ba, orain Urdinek tanto hilara lortzen duten beharrean dira. Euren pelota aterata. Prest, Mikel Aurrekoetxea. Berehala aterako du sakia Lemo Aztarrak. Atera du. Eraman Aurrekoetxeak. Arkotxa, Aurrekoetxeak keinu behi, baina Etxebarriari utzi dio. Arkotxa. Eta Bai, gaur goizean bintzat irudi pelote hau 10 kiloko pelota dalaz, amendik atxetik, bez Oierrek eta ez Arkotxa pe, zazpitik justo buena iten ari dira, da oin buena beste bain ez. Irudi pisutxua dalaz, bueno, ez da bi peloti, normalen errezegi horre pelotak azkenengo frontizeko azkenengo losan jartzen dabe, eta gaurre ezin izan dabe, txapainan jarri ez. Ez dakit zer gertatzen den gaur Atzelari ez zai pilota eskuan ondo sartzen. Ez batari eta ez besteari. Atera du Aurrekoetxea, sake luze hau ere. Ondo, ezkerrez Arkotxa, sake errematean, Erne Arrizabalaga, eta tanto bikaina. Zabaletik, zeinen ederki gurutzatu eta txokoratu duen Xabier Arrizabalaga, 10-4, ezpairi gabe pilotari hause. Ari da diferentzia markatzen orain arte bentzat, final honetan. Momentuz hor gantxora ondo heldu da, hanketan injerra degon lez, nola ondo jarri zen, makurtu da, buenain beharrean gainera berriro moztu du suabe txokora, eta, bueno, abiatzen egon daia Zabalerantza Aurrekoetxeak, eta tanto-tantona. Era bat, pausoz kontra harrapatu du Aurrekoetxea. Zabaleratzen ari zen, eta pilota beste aldera. Bota du, boleaz orain ondo erantzun dio Aurrekoetxeak. Arrizabalagak Arkotxari utzi dio, erdi-erdiko pilota du Etxebarriak. Arkotxa. Ezkerrez Etxebarria. Aurkariari bizkarra eragutsi nahirik ez du gozatu Arkotxak. Arrizabalaga. Ezkerrez Aurrekoetxe Arrizabalaga bila, baina ez zaio azkenean pilota hori ondo etorri. Ezker sotamanoz ondo, Etxebarria. Arkotxa. Eusi, Etxebarriak. Berriz ere Arkotxa. Moztu. Aurrekoetxeak ezkerrez atzeratu nahi Arrizabalagaren gantxo indartsua, eta Etxebarriak ondo gozatu du orain pilota. Aurrekoetxea. Arkotxak eskatu eta Etxebarritarrak eskuinez eraman du. Ies egindako pilota da hori. Bildu. Arkotxak. Aurrekoetxeak ere ez du gozatu. Arrizabalagak eraman. Irrist egin du Aurrekoetxeak. Atzera ondo moldatu dala ere. Boleaz ondo. Arkotxa. Tira ba. Tanto landua piloteatu ari gara ikusten. Ja, batez ere atzelariak. Esartzen zen poliki partiduan. Oiezen gozatzen da, oine berriro ere gozatu du, Oierrek, hasi da bentsat gozatzen da agintzen, ez? Normalan bera agindu behar duen tanton partiduntan. Da, bueno, oine poliki eskuma hori badoi berotzen, ez? Nabarmen gainera, Aurrekoetxeak, Arkotxak barka ez du eramaterik izan.
Azken 3 pilotakarekin zigortu egin du Etxebarriak Arkotxa, eta eskuinka da benetan onak Oier Etxebarriak, eta tanto azkenean urdinek egin dute. Orain arte ez bezala, pilota gozatzen ikusi dugu Etxebarria, eta nabarmen agintzen. Bai, normalean bera eskuma hona deko. Oso luze bilten dau eskumarekin altura emanez frontizian pelota ona luzatzen duena atxego kuadrotara, eta bueno, oingo tantoan, bentsat erakutsi deu, zein dan bidea, partidu honek, bizkanaka, gorantza, tanto aldetik eta gorantza juteko. 5-10. Aurreko Etxeak atera du, sake luzea da, eta Txapak salatu du. Sake ez tantoa beraz, ia lekurik gabe geratu da. Arkotxa eskuinez eramaten saiatu da, baina ez du frontixean jarri. Hemen ikusiko dugu berriro. Bai, justo peloti eskumaz erabaki deuz hartzean, da gorputza sartu jako. Eskerra eskero bintza librea joko zuen, baina, bueno. Sake aurreko Etxeak. Airez erantzun nahi, baina pisu handia du pilotak eta Arrizabalagari eskuan geratu zaio. Eta hor daude, 7 eta 10 pentsa. 9 eta 2 aurretik izan dira gorriak. Gauza handirik egin gabe, baina huts askotxo ari gara ikusten. Arrizabalagak berak ere, bizpahiru pilota galdu ditu. Oraingo honetan atzelariarentzat gaiztoa zela iruditu zaio, eta airez erantzute erabaki du, baina lurrera joan zaio pilota. Sakea, aurreko Etxeak. Ezker pareta askorekin, Arkotxak ezkerrez erantzun. Etxebarria, nabarmen orain bai, gozatzen. Takoak kendu dituenetik. Bai, oin gehitxo, eta gainera oin agintzen, hori izan normalen abentzat partidu hasieran, ikusita Arkotzak seguru biliko dala hemen, baina agindu, Oierrek agindu behar zuen, Nahiko lan izaten ari da Arkotxa. Atzera berriz ere Etxebarriak, oso ondo atzera, eta ederki jarrita gainera ezker paretan hilda pilota hori. Oso pilotaka da ona, 8 eta 10. Nola aldatu den une batean, aserretu da bere buruarekin, takoak kendu. Baina txut, partidu txube txapelketa lartzu ibiliko da, orduena, pentsatuko zuen, tako gehitxuakin behokatute, partidu txukun bat iteko kapaz izango zala, eta, hasi da gozakaitz, da gero konturatu da, horrela ezin dela guzture ibili, eta, kendu pare bat tako goiko kapatik edo, da, oine bentsat hasi deia eskun horrekin gozatzen. Sake luzea aurreko Etxeak, eraman Arkotxak, Etxebarria. Gainera oin ikusi da biek, urdin biek nola normalean atzera joatuko da bela, Arkotxan bile jongo diesela, da horre Arrizabalaga, sartu beharko da nizbenka aurrerako joku eramatea. Etxebarria. Azken tanto hauetan gehientsunetan begira dago Arrizabalaga. Ezkerrez ere ondo. Etxebarria, Arkotxa. Ezkerrez orain. Etxebarritarra. Atzera aurreko Etxeak. Eraman Arkotxak. Hirutik berriz ere atzera. Etxebarria. Beste eskuinka da bikain bat. Ezkerrez ondo, Arkotxa. Botera. Botiboleaz aurreko Etxea, Arrizabalaga ezin sartu hor. Tanto gogorra hau ere nekagarria aurreko Etxea. Arrizabalaga botiboleaz eraman makurtuta aurreko Etxea. Era bat aldatu da partida. Urdinak agintzen ari dira, markagailuan ez, baina jokoan bai, eta tanto! Bikain, aurreko Etxea oso ondo.
hau tanto ederrezin, ja pelotariak danak txukuna ibildiez, ja gozatzen hasi da oierrepe bai, Arkotxa behametik gatxetik beha pelotak hobeto altzatzen ari da. Da nik ustein be aurreko etxeareia gozatu du pelota pare bat, da oin eskerraz be oso ondo zabaldu dugu goiti bera ona zabalera, ez? Ondo bihurritu du bai. Ezkerrez, Mikel Aurrekoetxeak. Sartu dira jokoan, nik esango nuke jada lau pilotariak sartu direla, orain sartu ezin igala ere Arrizabalaga dabil, hasieran ez bezala, boleaz erantzun dio sake horri, berak ere zalantza egin du, ireki orain, barruan da pilota, Etxebarriak ondo bildu du, Arkotxa, ezkerka da ona, gorputzera etorri zaioa botea handia egin eta ez da ondo jarri Etxebarria eta aspaldiko partez tantoa gorri, bost eta utzeko partziala egin dute urdinek, 9 eta 10 inguratu dira berriz ere bi tantoren aldea. Bai, Arkotxak ezkerka da ona eman du eta oiarrek ez du konturatu indarrez eman diola eta gainera etorri jako, ez? Pentsa dugu askoz begitxio ibiliko zala, baina oingoan Arkotxak eman dio bai, da orduen pelotak ibili du lurran da gainera etorri jako, ez? Nik uste ametik aurrera ja partidu txukuna ikusi gule, uste ja laurek bere jokua edo bere maiatik gertu dauzela eta beruen maia eman eskero partidu ikusteko izango dela. Berriz ere atseden hartu dute lau pilotariek eta partidaren lehen zatia ez da ona izan, galdutako pilota gehiegi izan da aukeran eta erremate on bakarrak Arrizabalagaren aldetik izan dira, baina gerora partida aldatzeaz gain, mailari dagokionez ere gora egin du, lau pilotariak ondo ari dira bakoitza berean, batez ere Etxebarria agintzen, nabarmen, Arkotxa lanean, eta Aurrekoetxea ere gehiago ari da jokoan sartzen, baina beti ere karga atzera. Jokoa atzean, Arkotxa nekatzen eta gero aukerakoa aprobetxatzen saiatuko da Mikel Aurrekoetxea gaztea. Arrizabalagak sakea. Sake gurutzatua, Etxebarriak eraman, botez jarri behar izan du Arrizabalagak, ireki, eraman hori ere eskuinez, Sotamanoa orain, atzera dator Etxebarria, Arrizabalaga bila eta huts, Sotamanoz uste dut Ormabikoa egin nahi izan duela. Sotamano Ormabiko efektuarekin da, pelotie goiti beraz etorren da gainera zabaletik. Ez du hori gauza zaila daitea, baina, noizben gorten gotxoz, bestela zuen alegin duen goiten, da, beraz, hori jokaldi zaila da, eta boingoan lurrera jauzilako, ez? Berriz ere tanto batera inguratu dira urdinak. Eta sakea eurek dute. Aurrekoetxea. Ezkerrez Arkotxak, larri, barruan da, txokoan, moztu eta tanto! Eta aurrenekoz berrinduta ditugu bibikoteak, lau eta huts aurreratu dira Arrizabalaga eta Arkotxa, beti aurretik izan dira, 9 eta 2 ere bai, 10 eta 4, eta orain 11. Bai, oin, Arkotxa belarri altze du peloti eta Aurrekoetxea, pelotia bertan okindu, baina oso ondo baztertu dugu eskerrekin hor dejadatxo etxokora, eta bere lana ontxe txukun egiten, da, nik uste baina buruaren joatzen, ez? Lehenengo eta behin Arkotxari egurra eman, bisek, pelotari urdin bisek, eta gero, aukera danean, orduan aprobetxatu, ez? Horri ere ezkerrez erantzun dio Arkotxak. Etxebarria. Zazpitik Arkotxa. Aurrekoetxeak ezkerrez atzera. Eutzi Arkotxak. Oier. Eskuinka da ona. Arkotxak eraman. Zabaletik orain Etxebarria. Bikain. Oso errez dabil eskuma horrekin, pelota behatzira, pelota guztiek ematen da
gainera esker hormaga bilatzen, be. Hiru pilotaka da on jarraian, berriz ere bederatzitik, barruan da, libratu ditu Arrizabalaga begira, txokoan utzi du aurreko etxeak, ia bere burua saldu du, ezkerrez ere ondo, Etxebarria. Eraman Arkotxak, gogotik ari da lanean, Iker Arkotxa, zazpitik orain, aurreko etxeak keinu, Etxebarriak indartsu eman dio, pilotari, eutsi Arkotxak, aurreko etxeak, Etxebarria, berriz ere agintzeko moduan, ez du gozatu, aire sartu da Arrizabalaga, bolea orain, ondo jarrita dago Etxebarria eta atzera, zazpitik Arkotxa, aurreko etxeak ere atzera, eta baztertu nahirik, Eraman Arkotxak eta aurreko etxeak utz egin du. Funda bi ondo, baina berandu purbet urrun geratu da pelotatik, da sartu danerako ja, pelota oso behi zegoen ja berabe erdimak urtute eta, bueno, azkinien txabatu. Berdin du bai, baina aurretik jarri ezin. Aukera hortxe izan du Mikel Aurrekoetxeak, hemen ikusiko dugu berriro, baina txapapera bota du pilota. Baina metik aurre ikusten da bintzat aukera gehiago ingo dauzelaz, Oierreko indau agintzen nahiko errez. Arkotxa bere lan aiten ari da, baina Oier Etxebarria normalean tantoan zehar aginduko du nik uste partidu egin. Boleaz, erantzun dio sake horri Aurrekoetxeak, moztu Arrizabalagak. Eraman Etxebarriak bila doa, baina ez, Arrizabalagak Arkotxari utzi dio, ezkerrez ondo. Arkotxak, orain Arrizabalaga bila txokoan utzi du, baina oso ondo. Etxebarriak zulori ederki estali du. Arkotxak atzera etorrita da Aurrekoetxea. Arkotxa deja da txokoan, Aurrekoetxeak Eraman, Arrizabalagak, beste horren beste txokoan, eta tanto! 13 eta 11. Arrizabalagak ikusten da, aukera daukenien, aurrera hango dagoela jokue. Bueno, oingoan ondo gelditu da pelota bat hor txokoan, Oierre Etxebarriak oso ondo junda atzetik, zuloa bilatzera. Bueno, Xabierre Arrizabala hori da gaurko bere jokua, aurrien dekon guztietan, arrizgatu, gaztearen bile jun, bueno, ikuste hor da aukaten ontxe momentu aukera bakarra, partidu eurek aurrera atateko da, asakeaz asmatu eta aurrien joku eiteaz. Berriz ere, bi tantoren aldea gorriek, 13 eta 11. Sakea Arrizabalagak. Atera du Xabierrek. Eta doktore erantzun dio Etxebarriak. Ara Arkotxak ere, eskuinka da ona. Eutsi 8tik. Kendu ezin ordea. Bildu, Aurrekoetxeak, Arkotxak ezkerrez. Ireki Aurrekoetxeak, boleaz erantzun. Arrizabalagak eta Etxebarriak atzera. 8tik. Eutsi Arkotxak. Aurrekoetxeak. Lauterdian jarri du pilota eta ezkerrez ondo ari da. Oso ondo Iker Arkotxa. Berrez ere Etxebarritarra. Orain Etxebarriak eskuinez. Berrez ere bederatzian jarri du pilota eta ezin. Ez du eramaterik izan. Iker Arkotxak 12 eta 13 agintzen ari da nabarmen bigarren zati honetan. Oier Etxebarria hortik etorri da buelta eta asko sufritzen Iker Arkotxa. Horre egon da aldaketa nabarmena, Oierrek txartu hasi da, ez bakarrik jo barik, baizik eta pelota galtzean, da oina aldiz jaztu galtzean, da gainera agindu, da Arkotxa, gusten da edozein modu eta baita barari ere, hemen behatzi garren kuadro hortan, kostaten da peloti altxatxea, pisu asko dakar, da hemen komediak altxatzeko, Oierren pelotakadak, ari da Arrizabalagak, aldiz eta gehien joku aurrera ematen, baina oinere pelotea hemen behatzi terdian, oingoan ondo altxatu du. Da ordeko okare Arrizabalagak aurre joku hortan sartzea. Arkotxa. Bost erditik Etxebarria.
Arrizabalaga airez, moztu Etxebarriak, ireki, aurreko etxeak eraman, erdiko pilota, baina Etxebarria erre dabil pilota horietan, ondo, oso ondo Arkotxa, zaila zen eta pilota hori, Etxebarria gatzera, Sotamanoz Arkotxa, ondo, tanto ederrari gara ikusten, atzera orain Etxebarriak, berriz ere, 8:30, 9 jarri du pilota, eutsi Arkotxak, aurreko etxea, eta sartu hor Arrizabalaga, aukerakoa du Etxebarriak, eman dio, 8:30, arro, kendu nahirik, botez jarri da, aurreko etxea, ezkerrez, ezin. Ganera etorriako, ez? Zulua tapatzera jonda, hor, Arkotxako zondo, baina aurreko etxea eman dio, ezkerka dauna izan da, indartzu eman dio, eta txokoan itxi beharrean luz eman dut, azkenien Arkotzari pelotia gorputxea etorriako, ez? Hemen berriz ere, azken tantuan izan diren pilotakaetako batzuk, eta hause, bukaera. Hor luz ematen dut, eta Arkotzari azken momentuen ganera etorriako pelota. Ez du gorputza libratzerik izan. Eta 13an berdin. Orain arte urdinek ez dute markagailuan aurre hartzea lortu. 27. tantoa noren aldekoa den, airez erantzun dio sakeari Arrizabalaga aurreko etxea. Atzera eskuinez indartsu. 7:30 ezkerrez eutsi, Arkotxak, Etxebarria, eskuinka da, onna. 9tik ezin eraman, eta oraintxe urdinak aurreneko zaurretik. Eta aspaldian hartua du joera hau partida honek. Lehendabiziko 13-14 tantoak kenduta, hortik aurrera aldatu eginda, eta bai, ikusten zen, hortxe behar zutela, eta azkenean lortu dute markagailuan aurretik jartzea. Ea orain, 22 bitarte nola moldatzen diren batzuk eta besteak. Eta gainera zoko esan duzuna, ez bakarrik oin aurrian jarri, baizik eta ja bidea aurkitu da, zein da bidea partido bat ateko, da askoz begeiau da Oierrontxe momentu hortan atxean, indartzuagoa, eta Arkotxak ametik 9. kuadrotik gauzaskurik ezin diezein, da nik uste ametik aurrera holan jogatu eskero, aurreko etxeak ere tranquila hibliko da, badaki atzera jubi dauela, eta gero noizbenka tanto amaitu, ez? Ezkerrez, eutsi Arkotxak, aurreko etxeak ere atzera, aurrean ez du ezer jakin nahi. Arkotxa larri da bileta, Etxebarria aukerakoa, eman, eskuinez, 8tik eutsi Arkotxak, aurreko etxea, airez, eutsi Arrizabalagak, jokoan hasi nahirik, bole indartsua, eutsi Etxebarriak, Arkotxa, pilota jaitsi egin du, Arrizabalaga lautik, jokaldi egin nahirik, eskura etorri zaio, eta asko behartu du orain aurreko etxeak, Arrizabalagak eraman, ezkerrez aurreko etxea, ederki ireki du, eraman Arrizabalagak, aurreko etxeak zabalera, eraman hori ere, beste bat aurreko etxeak atzera orain, eta ezkerra irez eramaten saiatu da Arkotxa, baina behera bota du pilota, 15 eta 13. Lemoako bikotea, pelota eskolako bikotea, bidea ja badakizin dan, ez? Arrizabalaga gari da, ez? Aurrean joku eramaten, baina jakinik zer nolako joku nahi duenein, Oier Etxebarria beganean egoten da, laugarren kuadro hortan, da azkenien bizien kontra dabil hor aurrien jokaldi egiten, da ez da erreza zulu bilatzea, bai aurreko etxea, bai Oier oso adi dauz hor defentzan, da orduan nahi eta joku aurrera eraman, bizien kontra aritzea ez da erreza, da momentuz oin askoz beroso hau bikot urdinaz. Atera du aurreko etxeak, ezkerrez eraman Arkotxak, Oier, 7tik Arkotxa, 5tik Etxebarria, nabarmen argi eta garbi orain bizkarra erakusten ari zaio. Etxebarria Arkotxari, aurreko etxea, Sotamanoz huts, atzetik dabiltza, atzetik gorriak, soinua
urdine jo eta urdine jotako soinuarekin dantzan orain gorria nabarmen. Bai, da hori, Xabier Arrizabalaga horre, nahi du joku aurrera eman, da orduan pelota egokina sartu beharra deko, aurrera emate jokue, da orduan ez lan errezako lan aurrelari batentzako, menperatuta zauzenien, aurrera joku hori eramatea, ez? Basauriko Artunduaga pilotalekua dau. Bizkaiko Irekiko promesa mailako finala. 16 eta 13 hiru tantoren aldea. Urdinek orain arte izan duten alderik handiena. Ezkerrez erantzun dio sake horri Arkotxak. Etxebarria. Hau ez du horren beste gozatu. Arkotxak eraman. Lautik atzera orain bai, eskuinka da, ona erdi-erdiko pilota du Arkotxak. Bederatzitik eutsi. Aurreko etxea. Atzera. Lemo Aztarrak. Eskuinka da ona. Eutsi Arkotxak. Bila doa. Keinu. Etxeberriak atzera. Arkotxak eutsi. Etxebarria, lau terditik, gehienez ere bostetik ari da aspaldi honetan. Oso Etxebarria. eroso, guztu dor, laugarren kuadro hortan pelotak edanak zuzenak hartzean. Da, atzelari baterako, hori da aukerako pelotak, ez? Hor lauen hartu. Txokoan utzi du Sotamanoz eta tanto. Ondo heldu da Arkotxa hor, ondo ikusi du jokaldia, baina hain errez heldudan lez, pentsatu du, jokaldein deiteko aukera aukala, eta, jokaldein deus zabaletzeko asmotan, hori da pelota hortan, baina txapapera juniako. Aurreko etxea bera ere, orain botera pilota gogorra, velozidadea ematen ari zaio pilotari, eta min egiten dio horrek Arrizabalagari, dehartuta darabilune hori Arrizabalaga. Osatzen ari da, eta pelota neko onak hartzen ari da orain, Oierrek oso errez menperatzen du tantoa, da orduen aurrelari batentzako zer hobeto, ez? Pelota hor bi kuadro hortan tranquil hartzea, da egurra emateko pelota proposak, ez? Aurreko etxeak esake 17 eta 13 aldea handitzen ari dira, tanto aurreko etxeak ateratako sakeari Arkotxak ezkerrez eutsi dio, atzera aurreko etxeak. Etxebarria, aspaldi honetan, inguru maria horretan jarrita dago 4-5 kuadro artean. Eta hortik ari da, orain ezkerrez. Ondo ezkerrez ere. Etxebarria, bostetik. Hau ez du horren beste gozatu, 7tik. Arkotxak eutsi. Etxebarria. Ezkerrez jarri da. Erama baino ez du egin, ireki jarrita dago Arrizabalaga, jokaldi egin nahi zuen, jokaldi egin du eta tanto, Arrizabalaga tanto aspaldiko partez, 14 eta 17, bazijoa zen Urdinek eta bolada txarro hori eten beharra zeukaten, lehen pilota aldatu eta ea orain zerbait aldatzen den. Horren zain ibile da, ez Arrizabalaga ere, aurreko joku hori nahi dugu oraintxe momentu hortan, da, horkoan aurreko txeak eraman du joku aurrera eta kontra on batekin, hor efektuarekin txokora, lortu du tantoa, ez? Nik uste hori behar duela Arrizabalaga. Berak ezin badu aurrera eraman jokue, ia aurreko etxeak eramaten duen, da berak ez badu ondo asmatzen aurreko etxea, holako kontraren bat egitea, ez? Da ingoan lortu du tanto egitea, uste dut ere pelota aldatuko da bela segurazki, eta, ez da erreza partidu aldatzea, zeia joera bat hartu deu, baina bentsa, egun sakearekin, asmatu eskero, hiru lau tanto sake bueltan lortzen badeu. Bestela peloteoan sartzen badire berriro ere, Oierren ikuste berriro hasiko da tantoa menperatzen. Lehenengo erdian, markagailua nola izan dugun 10 eta 4, gorriak izan dira aurretik, eta bigarren erdiko datuak argigarriak dira oso. 4tik 17, 13 eta 3ko partziala egin dute, oraintxe bolada horri amaiere eman da 4garrena egin dute, partzial horretan, baina 13 eta 3ko partziala. Urdinen alde jakina. Markaioan ikusten da, zobez onduzun bezala, eta jokuan ere. Jokuan oso eroso da biloiz, Urdinek oso eroso, ez? Gora guztien jokatzen tranquil, pelota nahiko gertu hartzean, Oierrek 4garren kuadrotatik da bile menperatzen, aurreko etxeak ere, pelota pian hartzen deu, edo emon, edo jokaldi egin, ez? Ikusten da, errez da bizela bigarren zati honetan.
Beste pilota baten bila dabiltza. Xabier Arrizabalaga eta Iker Arkotxa aukeratu dute. Eta aurki izango dugu 32. tantoa jokoan. Epaileak ez ditugu aipatu, Humberto Altzaga eta Emilio Rodríguez dira. Humberto Altzagak epaile lanez gainbeste hainbat lan ere egiten du, bera dabil. Txapelketa bokerrezpana ez antolatzen eta gaur goizean bertaratu garenean pilotak aukeratzen ere bere ibili da eta txapelketa hontan arduradun bezala Bizkaiko Feakuntzan bera aritu da, maiatzatik ona, uda parteko partidu horiek antolatzen eta bai, bera egonda ere baita ere, materiala aukeratzen da txapelketa hontan eskartu behar zaio bera egindako plana, ez? 52 jaialdi baino gehiago maiatzean hasita 60 pilotaritik gora, beraz jende asko mugitzen du txapelketa honek, lehiaketa honek. Bai, gero eta pelota talde gehiago sartu direz, pelota parteatze handiago izan da, eta bai eskuz, da bai beste modalitate askotan, ez? Gero eta pelotari gehiago parte hartzen dabez, da hile hauetan hainbat herrietatik bilidizen da jokatzen, ez? Atera du Arrizabalagak. Eraman Etxebarriak. Gantxoa Arrizabalagak bildu. Eta orain aurreko etxeak aukera oso ondo. Baina Arkotxa erne ibili da. Aurreko etxea. Joko lasaitu eta atzera. Berriz ere urdinak agintzen. Bai, ez du lortu horzak bueltan gehiago behartzerik eta badinotzuz, pelotean berriro urdinak agintzen da, normalien agintzen dauenak erresa udeko tanto eskuratzeko, ez? Pilota bastunagoa da, itxuraz. Bai. Eta Arrizabalagak. Barka, Etxebarriak. Ez du behar bada horren beste atzeratuko, naiz eta 7 erdian jarri duen lehen. Bai, pelota honekin gitxiago igual luzetuko dugu, baina Arkotzak ere gero altzatzeko pisutxoa bada, arazo gehiago izango dugu, ez? Nahi eta frontizetik gertu hau egon, pisua badeko, alan dabe, guztako jago. Astindu Etxebarriak. Arkotzak eraman, aurreko etxea. Arro. Etxebarria. Ezker hormaren bila, ondo atera du. Arkotxak, zabaletik orain. Espinka da ona, eta Arrizabalaga begira. Jokoan sartu ezinik. Ea orain. Eskura etorri zaio aurreko etxeari, mozten saiatu da Sotaman osatzera. Jokoan hasi nahi du Arrizabalagak. Beste aukerarik ez du. Beste aukerarik. Arkotxak ondo, aztertu hor, baina... Ondo jarri du bai. Arrizabalaga. Atzera. Etxebarriak eutsi. Arkotxa bostetik. Baina ez dio ezer egin pilotari, lauta erditik atzera Etxebarriak. Hone pai. Zazpian jarri eta baztertu. Etxebarria. Hau hobea da, luzeagoa. Ondo irten zaio pilota Arkotxari eta eraman ezkerrez. Etxebarria. Berriz ere Igor Eztarra. Lautik. Arrizabalagak. Aurreko etxeak ez du gozatu. Moztu Sotamanoz. Bildu. Aurreko etxeak. Arkotxak eskatu eta ezkerrez atzera. Tanto nekagarri hau ere. Arrizabalaga urrutitik. Aurreko etxea gormabikoa efektuarekin. Eta txapapera joan da pilota hori. Bai, horre, nik uste, bera bedamutu da oinez. Nik uste bidea basekin zein zan. Eutzi partidua, tantua, eta okingo dozu horrek baino aukera hobea tantu egiteko, ez? Nik uste jarraitu eskero peloteoan, ondino aukera hobea okingo deuz aurrera sartzeako. Arrizabalaga ere ez da erresa holan jokatzea, baina sartzen den bakoitzean aurrera joku nahi du eramaten, baina momentuz ez du lortu lako golpe bat
pizkat bihurritzeko, ez? Nahiko gantxoak eta sotamanok eta nahiko erdire ateratzen zaio. Da nik uste zozer bihurritu beharko du gehiago golpe horiek min gehiago egiteko, ez? Bai, Etxeberriek ere esan dio aurreko etxeari, emateko pilotari, oraintxe keinu horitxe egin dio. Arrizabalagak sakea egin aurretixe. Atera du Arrizabalagak, airez erantzun, moztu orain, eutzi aurreko etxeak, keinu eta Arkotxak atzera. Hore eman dio, bai. Eskuinkada ona da hori. Zortzitik eraman Etxeberriak. Arrizabalagak aukera. Ez du lortzen bihurritzen, Horrokin dago bai gantxo betutxo egiteko eta... Ezkerrez, ederki, ezkerkada ona aurreko etxeak. Ona, eskerretik eskerrera eta badinu txutori be pelota propos horretako zan da, eukiko ditxu, Olako pelota asko partioan zehar errezagoak oingo moduen jokaldia eiteko, ez? Oin horrokin dut pelota tranquile, atxetik aurrera junda hor, ondo sartu du gorputza eta oso ondo bihurritu dugu, ez? Karga zeraman pilota horrek eta Arrizabalagak ez dio eutxi. 18 eta 15, lau tantora dute garaipena urdinek. Lau tantoz ere aurretik izan dira. Bira inguratu zaizkie, baina orain sakea aurreko etxeak ea zertan den tanto hau. Arkotxak eraman. Etxeberria, atzera. Askoz ere atzerago pilota honekin. Bederatzitik. Eutxi, aurreko etxea. Lagunak esan bezala pilota atzeratu nahirik. Ezkerrez aurreko etxea. Golea zeraman, Arrizabalagak. Arkotxa. Etxeberria, bostetik atzera. Arkotxak, arro. Ezkerrez ere atzera, ondo. Zerka da ona. Zortzitik. Arkotxak eutxi. Lautik atzera. Non dabilen bat eta non dabilen bestea. Atzelari dagokienez. Elkarren ondoan. Bi urdinak. Hori da. Laugarren kuadroan da gorriak zelako aldea, batetik bestera. Etxeberria, lautik. Eskuinkada ona. Eutxi Arkotxak. Lana gogotik ari da egiten. Etxeberritarra. Aurreko etxeak eskura eman dio Arrizabalagari, ezkerrez atzera orain. Arkotxa. Ezkerrez ere ondo Oier. Aurreko etxeak ezkerrez. Zazpien jarri du pilota. Berriz ere ezkerrez Lemoaztarrak. Eraman baino ez, behartu egin du hor, aurreko etxak aukerakoa du. Ez du gozatu, zabaleratu eginda pilota, bildu Arkotxak. Hortxe du aukera Etxeberriak. Eskuinkada bikaina. Bederatzi garren kuadrotik eraman goaldu, bai, osta eraman ere, ireki eta tanto. Bai, ondo bihurritu duela orain ere. Bai, esan duen bezala aukerako egingo duzu, ez? Oin be Arkotxa da Kriston pasadatxu hartu dugu tanto hortan, Kriston meritu egin dugu baita ere, lan asko indeu, baina azkenien peloti hor, bigarren kuadro hortan itxi dugu, eta esan dugun bezala aurreko etxeak tranquil badabil, ogingo dugu aukerak tanto eitzeko, eta oin be pelota propos ezin de jokaldi egiteko, eta oso ondo zabaldu du ezkerrakin zabalera. Ezkerrez eta botera, dagoeneko bizpairu tanto bikain egin ditu gazteak, Mikel aurreko etxeak 15 urte baino ez. Bai, da pentsa, hori, esan duen bezala, nagusiko pelotak indabiela ja, eta, jakina kadete danez, berentzako pelota pisutxua dira, eta, badabil, beren neurrian poliki, partidu txukuna egiten, ez? Sake luzea, bolea zerantzun nahi Arrizabalagak, baina huts, 20 eta 15 orain arteko alderik handiena urdinek, 5 tantoren aldea. Askoz ere handiagoa izan dute. Gorriek, partidaren hasieran, 9 eta 2, 10 eta 4, baina ez bigarren zatian, askoz ere gehiago ari dira izaten aurreko etxea eta Etxeberria. Batez ere, Oier Etxeberriak agintzen duelako, bizkarra erakusten ari zaiolako une oro Arkotxari, eta aurreko etxea ere egin beharrekoa ondo ari da egiten. 2 tantora garaipena urdinek.
2014ko Bizkaiko Openean, Bizkaiko irekia, baina partidak bukatu egin behar dira. Arrizabalagak aukera eta huts. Orain bat ere konfiantzari gabe. Bai, normala presaka, ez? Aukera gitxo egingo du sartzeako, eta orduan edo zein pelota torrenean gertuti, sartu beharra dugu, ez? Hor nahi izan dugu txokoan gelditu pelotea, jakine aurreko etxea zabaltzen zegoela. Baina, bueno, oso ondo inbarzuen jokaldia, Oier Etxebarria beganean zegoen, da ez da res aurrelari batentzako, menperatuta egotea partiduan zehar, jokaldia iterakoan. Txaloak Mikel Aurrekoetxeari azken sakea du Lemoaztar gazteak. Luze atera du Aurrekoetxeak. Ezkerrez Eutsi. Aukerakoa du Etxebarriak. Eskuinka da bikaina hau ere. Bederatzi terditik eraman Arkotxak. Aurrekoetxea. Moztu. Ezkerrez eraman Arrizabalagak. Txokoan. Eta tanto. Azkenean Aurrekoetxeak amaitu du partida. Ezkerkada horrekin, 22-15 eta ondo merezitako garaipena Urdinek. Ikusidan bezala, lehenengotan nahiko justu urten direz Urdinek. Esan normala Oier Etxebarriak aritu egondan egiten jokua. Normalean berak agindu behar zuen, da, gero handik partitu erditik aurrera ikusi da eskuma hori martxan hasi dela, eta oso ondo menperatu du partidua, eta orduan Aurrekoetxeak ere nik uste partidu ikainen dabela bisek. Eta holan izan da ez, azkenien Lemoaztarrak txapela atara dabe aurten. Ea zer dioskun Oier Etxebarriak, Oier, zorionak? Eskerrik asko. Ez da batere ondo hasi partida zuentzat, baina bigarren zatian askoz ere gehiago izan zarete. Bai, hasiera nik batez be asko faiot, ez dakit, kantxan hankak edo nintzen ondo ipinten, bigarren zatien moltea dugu da amaieran ondo, guzture. 10-4 aurreratu dira, hor zeure buruarekin asarretu zera, takoak kendu horri bilizara, zertzen? Eskuma justo nabil, da, posekasi pinio eta purretako gehiago gauz, da, ikusio eta marlau da, kendu behar izin dut, ez dela, galdungo ginen. Partida asko jokatzen ari zarete, ez da? Uden batez be asko beguz, oin astean bat bi partidu. Bastante dire, Zer, gehitxean dozko da, behar. Bigarren zatian ederki gozatu duzu pilota, hor, erabat aldatu da partida. Bai, zeran enauen sartxean edo, hankan irustez koloketan doazen txarto edo, bigarren zatien ja ondo, guzture. Pozik ez da, Bizkaiko ireki irabazita promesa mailan? Bai, guzture, beti iraztasunea zeuzer upeti guzture, ambiente politika frontoian da ondo, guzture, dugu. Hemendik aurrera zer? Hemendik aurrera Bizkaikoa, Bizkaiko txapelketa pareja zean, dugu. Ederki, gozatu garaipen honekin eta suerte, eskerrik asko. Zuei. Pozarren, Carmelo, eta berak aitortu digu zeuk esan bezala, eskuineko eskuan, min ez dakit, baina pelota partida asko jokatzen ari direla, eta azkenean asarretu denean, kendu denak ez, baina kendu, zati bat eta era bat aldatu. Lehen beza oztara, baina ikusitxat, uden da, burde justu bile dela eskumakin. Eta hor koneza oztaia, eskua ondo dekola, eta lehen zubia iten ebilten zala takuekin da oine, aldiz eskua osatut daukala, baina, bildurra zeu duel, tako logeitxoa epini deu, eta, pentseko zuen horrekin behen ikuizeko zala, eta azkenin, horrek azkenengo kapa biek endu eskero, hasi da pelotia ematen, da ikusten dagoen eskuei ondo dekola, da batez hori da pelotarien batentzako gauzerik onena, eskutatik ondo ibiltia, burutik eskuko arazoak entzie, eta pelotiari bildurbarik astintzea, ez? Ederki promesa mailako finala amaitu da, senior mailako pilotariak berotzen ari dira jada, eta eurak prest direnean itzuliko gara geu ere, senior mailako finalarekin. Promesa mailan, txapeldun, Mikel Aurrekoetxea eta Oier Etxebarria 22 eta 15 irabazi diete Xabier Arrizabalaga eta Iker Arkotxani.